Niretzat oso funtsezkoa den arrazoi bat, da euskara. Hori guretzat ezinbestekoa zen, euskaraz bizi ahal izatea, benetan euskaraz biziko zen zentro bat, naturaltasunez. Ezinbesteko beste gauza bat zen, umea ondo egotea. Gustatzen zait asko harremana ikastolarekin, eta arduradunarekin eta gurasoekin. Etzat, umeak beti erdigunean eta umen ongizatea erdigunean duen eredu bat. Hasieratik, lehenengo gunetik, harreratik ikusi da, proiektua bera ezagututa da, umeetan zentratuta dagoen eredua. Ez beti errespetuarekin, haien erritmoak errespetatuz, haien benetako beharrei erantzuten die. Azkenean, umeek jolastu behar dute, zoriontsuak esan behar dute, esperimentatu behar dute. Oso pozik dator behinat. Giroa oso ona da. Gurasoen artean, andereñoaren artean, idazkaritzan. Harreman oso zuzena eta gertua. Gure esperientzia oso ona da. Gu bilatzen genuen zentru bat euskalduna, umearekin errespetuz tratatuko zuena eta benetan bera zoriontsu izango zena. Eta topatu dugu, gainera gu oso gustora daudez. Gurasoen aldean ere giroa oso ona da. Ez da saialtzen saltzen proiektu bat, gurasoak erakartzeko eta gero beste gauza bat topatzen duzu da. Benetakoa dago proiektu bat, osoa, integrala, gainera oso koherentea da eta hori da saltzen dena. Guk hasieratik informazio pila bat eta osoa izan dugu. Kirikin ikastola zuekin batera.